Egunon eta ongi etorri guztiok. Zenideok, poz ederra gaur eskaitzen zaiguna. Gure zenide eta herritar Inaxio Loiolako esantutasun argitan ikusten dugu. Festaburu ederroretan beraz badugu zer eskatu eta zer eskertu. Jaunak eman digun doaina, egiazko eskakizun bihurtzen baitzaigu. Inaxio doiaina dugu eta deia dugu. San Inazioren fede berean bat egin dezagun eta egigun festa. Jaso dezagun festara Inaxio zaindaritzat aitortzen duen gure herritarren bihotza ere. Zenideok, Aitaren eta Semeren, Espiritu Santuri izenian. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Eta
Diolako Inazio bezala, gure jainkoen aintza eta gizakientzat ona izatera deitua gaude. Aitor dezagun isilun eginez, jainkoaregandik askotan urruntzen garela. Eta onar dezagun beregandik datorkigula salbamena. Jesus jauna, hilen arteko lehen semea, erruki jauna. Jesus jauna, pekatuaren eteriotzaren garailea, Kristo erruki. Jesus jauna, gure piztuera eta bizia, erruki jauna. Erruki dakiula jainko guzti saltsuetu ere bekatu abarkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Diolako Inazio, santu handi honen egunean, goraipa dezango jangoikoa aintza abestuz. Egin dezagun hotoitz. Oienko, Diolako Inazio santu eman zenio Elizari, zure izenaren aintza gero eta gehiago zabaltzeko. Egizu, ura lagun eta ejemplu dugula, lurronetan borroka eginik, iriz dezagula garaipen koroa arekin batean zeruan. Zu ezeme Jesu Kristo gure jaundaren bitarte zurien eta Espiritu Santuren batean, jainko terrebizi baide gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Deuteronomio. Moisés habló al pueblo diciendo: mira, hoy pongo delante de ti la vida y el bien, la muerte y el mal. Pues yo te mando hoy amar al Señor, tu Dios, seguir sus caminos,
observar sus preceptos, mandatos y decretos, y así vivirás y crecerás, y el Señor, tu Dios, te bendecirá en la tierra donde vas a entrar para poseerla. Pero si tu corazón se aparta y no escuchas, si te dejas arrastrar y te postras ante otros dioses y les sirves, yo os declaro hoy que moriréis sin remedio. No duraréis mucho en la tierra a donde tú vas a entrar para tomarla en posesión una vez pasado el Jordán. Hoy cito como testigos contra vosotros al cielo y a la tierra. Pongo delante de ti la vida y la muerte, la bendición y la maldición. Elige la vida para que viváis tú y tu descendencia, amando al Señor, tu Dios, escuchando su voz, adhiriéndote a Él, pues Él es tu vida y tus muchos años en la tierra que juró dar a tus padres, Abraham, Isaac y Jacob. Palabra de Dios. Zaitzate herri guztiek. Ene jaiko ospa zaitzate herriek, ospa zaitzate herri guztiek. Orionekoa gaiztoena aholkuari jarraitzen ez diona, pekatarien bidean ez dabilena. Ez da lotzagabe biltzarrean esertzen ere, baizik eta jaunaren legean atsegin duena. Haren legea gau eta egun hausnartzen duena. Ene jaiko ospa zaitzate herriek, ospa zaitzate herri guztiek. Urertzea landaturiko zuaitzaen antzekoa da, ematen du bere garaian fruitua, eta ez zaio hostorik hartzen, egiten duen guztia ongi zaio ateratzen. Ene jaiko ospa zaitzate herriek, ospa zaitzate herri guztiek. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo kutunetik. Zenideok, naiz jan, naiz edan, naiz beste edozer egiten duzuela, egizue dena jainkoaren aintzarako. Ez izan erorbide, ez juduentzat, ez gentilentzat, ez jainkoaren eliz elkartearentzat ere. Ni ere guztioi gauza guztietan atsegin ematen saiatzen naiz, eta ez du bilatzen neure ona, bestena baizik, guztiok salba daitezen. Izan zaitezten nire antzeko, ni Kristoren antzeko naizen bezala. Jaunak esana. Izango baita zuen saria zeruetan. Aleluia!
zuekin. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. En aquel tiempo mucha gente acompañaba a Jesús. Él se volvió y les dijo: si alguno viene a mí y no pospone a su padre y a su madre, a su mujer y a sus hijos, a sus hermanos y a sus hermanas, e incluso a sí mismo, no puede ser discípulo mío. Quien no carga con su cruz y viene en pos de mí, no puede ser discípulo mío. Así, ¿quién de vosotros, si quiere construir una torre, no se sienta primero a calcular los gastos, a ver si tiene para terminarla? No sea que, si echa los cimientos y no puede acabarla, se pongan a burlarse de él los que miran diciendo: este hombre empezó a construir y no pudo acabar. ¿O qué rey? Si va a dar la batalla a otro rey, no se sienta primero a deliberar si con 10.000 hombres podrá salir al paso del que lo ataca con 20.000. Y si no, cuando el otro está todavía lejos, envía legados para pedir condiciones de paz. Así pues, todo aquel de entre vosotros que no renuncia a todos sus bienes no puede ser discípulo mío. Aunak esana Loiolako Ignazioren festa buruz zoriontsua, feliz fiesta de San Ignacio de Loyola, hermanos y hermanas en la fe de nuestro Señor Jesucristo. Askotan entzun dezu irakurrire bai, gure Loiolako Ignazioren historia, bere bizitza. Loiolako jauretxeko seme txikiena, ogibide bezala, oso trebea mentzan, txikie baina oso trebea. Ogibide bezala erabakitzeu gudari izatea. Gudaria baina gehiago arma gizona, mercenarioa. Diruaren truke gudarako prest. Diruaren truke. Prestatzen daba, eta Iruñan, Erresumazarreko hiriburuan, zauritua gertatzen da. Zein guzun bagixajoak zaurituta etxera, Loiolara. Hor jabe zeuen beranei zaharra, Pedro. Nunbait, gaur ere gertatzen da hori zaritxarrez, ezur bat bestean gainean itxatzi zioten, lotu zioten o jarri zioten, bata bestean gainean. Ez ondo lotu baizik eta bata bestean gainean. Baina esatizue gaur ere gertatzen da hori. Loiolan, bere mundu erori da. Mundu erori intzaio. Ez du balio gerrarako. Ez du balio. Bauda gorputzeko mina ezina oinazea, mingostasun hori. Eta beste okerrago da animarena. Den erori zaio. Parece ser que le colocaron un hueso sobrepuesto sobre el otro. Eso ocurre también y desgraciadamente también, Luego se soluciona, gracias a Dios y la tecnología. Herido, física y espiritualmente. Físicamente su herida supura, le duele, pero sobre todo el alma. Se derrumba su mundo. Se derrumba su mundo.
Empieza a leer la geografía, la vida de los santos y santas. Pero hay un pasaje del Evangelio que le llama portentosamente la atención, es decir, le llega al alma. Le llega al alma. ¿De qué le sirve al hombre ganar al mundo si pierde su alma, su vida? ¿De qué le sirve? Bai, zertarako? Balio du gizaki batentzako, mundu irabaztea bere anima galtzea baldin badu. Recuperándose, poco a poco se levanta. Arantzazura bidean hacia Arantzazu. A orar. Delante de la Virgen de Arantzazu. De allí hacia Manresa. Él fue un gran psicoanalista. Barrunto hausnartu zituen bai barruko ernaiak, bai erraiak, bai. Ondo ezagutzeko beta unea abagune izan zuen, bere barnea. Eta jardunak. Gran psicoanalista, se autoanalizó perfectamente lo más íntimo de sí mismo. Y surgen los ejercicios espirituales, que no son solamente utilizados en el ámbito espiritual, saber religioso, sino también a nivel de empresarial, financiero, para conocerse a uno mismo. Hay que estudiar. Son tiempos de cambio, profundos cambios en Europa. La gran Universidad Católica de París, Sorbona. Allí se encuentra con compañeros suyos, San Francisco Javier, entre ellos. Su casa, su linaje ha caído en desgracia. Cardenal Cisneros manda a cortar el torreón de la Casa Palacio. Allí es donde surge el germen de la compañía. La compañía de Jesús, la compañía masculina más potente y grande de la Iglesia Católica. No hay otro vasco tan conocido a nivel internacional. Ez dago. Ezagunena bera da. Loiolako Ignacio, euskaldunik ezagunena bera da. Os voy a comentar un chascarrillo. En Bronx, en Nueva York, ahora está jubilado, ejerció de obispo en Nueva York, en Bronx, un hijo de Legazpia, Josu Iriondo. Pues de ahí tuve el gusto de conocerle siendo párroco de Legazpia, entonces le visité muchas veces allí en Nueva York, y una de esas quería visitar Chicago, y fui a Chicago. Y en el centro financiero me encontré con una universidad nueva, moderna, maravillosa, que decía San Ignacio de Loyola. Vuelvo a donde Josu, al Bronx, y le digo, oye, mira, Josu, que en el centro financiero de Chicago me he encontrado con una universidad impresionante. Me acogieron muy bien, muy bien. Les dije que había nacido a 15 kilómetros de San Ignacio de Loyola, me recibieron maravillosamente. Y va y el obispo me responde, Josu me responde, fíjate tú, cuando nació el chiquito este allí en Loyola, ¿qué habría allí? 4 vacas y 6 ovejas o una docena de ovejas. Y es conocido en todo el mundo, ta álada. De todas formas, humildemente os digo, para mí, y yo creo que para nosotros, el mensaje principal de San Ignacio de Loyola es, repito, estuvo al servicio de un hombre de carne y hueso, caduco, perenne, no, y se puso al servicio de Dios, para mayor gloria de Dios y de la humanidad, del ser humano. Subrayo. Para mí, desde luego, os digo humildemente, apalesate y suete está, la gran lección de San Ignacio de Loyola para todos nosotros, que somos frágiles y caemos, por accidentes, enfermedades, sí,
nuestro mundo también a veces se derrumba. Hay vidas en meseta, como se dice. Nacen, viven, mueren tranquilamente. Pero hay otras vidas, como bien experimentáis y sabéis, en sierra. Zig-zag, altos y bajos, izquierdas y derechas. Pues el mundo, si se nos cae, subrayo. La gran lección de San Ignacio de Loyola es esta. Dios puede cerrarnos una puerta, pero si ponemos toda nuestra confianza en Dios, abrirá otra puerta o una ventana. Pero siempre hay salida. Beti dago irteera. Erori egiten gara, bai, erori egiten gara. Auskorrak gara, bai. Ate bat izte aldeo jangoikoak, gu jartze almodo konfiantza jangoikoarengan, beste leio bat iriko igo, beste ate bat iriko igo. Y eso es una fuente de esperanza, de paz interior y de alegría. No todo está acabado. La historia está salvada en Cristo. No nos olvidemos de la máxima de San Ignacio. Bueno, tenía varias, pero una de ellas es: tú obra como si todo dependiera de ti, pero confía como si todo dependiera de Dios. Nere maitasun osokin esate izuet. Erori egiten gara. Badala beste dala erori egiten gara. Denak ez bale, batzuk bai. Gaixotasuna dela, istripua dela. Hortan Inazio maixoa dugute gidari, Ate bat itxialdigo jangoikoak. Lasai. Jarri konfiantza berengan, eta lehioa edo ate bat iriko diguta. Baina beti, fedea. Konfiantza. Guk jangoikoarekin ahaldugu. Bueno, goza dezazuela festa buru zoriontsu bat, Kristau maiteok. Gure sinismena jortuko dugu. Sinisten dut jainkoa eta algustiduna zelurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuen egite sortu, eta Andre Maria Virginia handi jaio zena. Pontzio Pilatore menpean ekaldua, urutzean hiltzatua, hile eta biratu izan zena, infernoetara jeitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta jainkoa eta algustionaren eskuinaldean jarri dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatu, aragiren piztuera, eta betiko bizitza, amen. Zen ideo Loyolako Inazio Santu otoitz lagun harturik, egin dizeizkigun eskaria jainkoari Jesusen izenean. Elizaren alde, evangelioaren argitan edonon eta non nahi, gizakiaren ongia eta jainkoaren aintzarik handiena bilatu dezan, eskar dezaiogun jaunari. Lurrosoa egiozu irrintzi Por todos los que como San Ignacio viven cuidando su vida interior. Que el Señor les conceda la verdadera paz y una profunda alegría por vivir.
Roguemos al Señor. Donostiako gure Elizbarrutiaren alde. San Inazioaren antzera gure Elizbarrutiko elkartetan beroien biziak jainkoari eskeniz eta Elizaren alde lan eginez biziko diren gazte eta gizon emakumeak izan ditzagun. Eska dezaiogun jaunari. Por todos nosotros, para que busquemos la gloria de Dios, estando al servicio los unos a los otros. Roguemos al Señor. Gure parrokiaren alde eta hemen bildurik gauden alde. Loiolako Inazio Santuaren antzera, gauza guztietan jainkoaren aintzarik handiena, Elizaren ona eta gure zenideen zoriona bilatu dezagun. Eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta gure eskaria palak, eta gideitzatzen gure pausua Loiolako Inazio Santuaren antzera, gogoz zerbitzatzen jakin dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagotu guztio baten izan oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Enko jauna, izan dakizkigula atsegin, Loiolako Inazio Santuaren ospakizun honetan,
ekarri dizkizun eskaintzak. Eta santutasun guztien iturri den sakramentu honek, egin gaitzala gu ere santu egian. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egokira eta zuzen bidezko eta salbagarri none eta beti guzuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainko ahal guzti duen beti erekorre. Zain hasiok, irakatsitako bideari jarraitzera dei egiten bai dizugu. Uste honeko bihotza hotxanez, espirituaren ahotsa entzun dezagun. Gure bizitza Kristorekin bat egitera eta bertute guztien eredu denez, beraren antzeko izatera bultzatzen gaituzu. Beraren bidez aukeratu gaituzu, aita errukitzu horrek, zure doaine irantzunez, fedearen bidean aurrera egin dezagun, itxaropenak sendo irauten lagun diezagun, eta maitasuna konbidean ibiltzeko indar gaitzan. Horregatik, orain eta beti erean santu eta engeru guztiekin batean, gorakia besten dizugu posbetean kantari. Zagu aingeruekin, zeruko ederrena, santua, santu, santua, zeruta lurra, esten zaire, esten zure garrera, osana zuritzea, zanata oraizena, eleitatua orainari, oreana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztien iturri. Eitzazu da santu getarro bezer espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaundaren gorputz, eta odol egin daitezen guretzak, bera saldu zutenean, eta bere gozgutzea zijoela hogi hartu eta eskerrak emanez atitzu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Bera afalondoan kalizarturi berriz eskarrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizu behau nere oroi garri. Hau da sinismenaren misterio bat, Horati jauna zure seminarioz eta piztura gogoratuz, biziaren ogi eta salbamen kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zerbe zerbitzari onartu gehituzulako, eta palki eskatzen dizugu.
Kristian gorputza eta hartzen ditugunok Espiritu Santua bat egin gaitzala. Izango Juan jauna mundu guztian zabadagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora Leon, gure aita santuaren Fernando, gure otzenen eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango Juan jauna piztu etxeropenean joan diren gure zenidak. Otoitzean, ezkerronean gogoratzen ditu Francisco, Plácido, Gabriel, Daniel, Mari Carmen, Luis, Ignacio eta Teresa, Ignacio eta Iñaki, Jose, Xes Maizpurua familia, baitere, Eusko Alderdi Jeltzaleko hildakoak, Ignacio eta Xun, Hipólito y Domingo, Iñaki, Agapita. Eldako guztiek eraretzazu zeure orpearen argitan. Errukizak izkiguarren guztio betiko bizitza eritzi ezagun. Hanka Maria Virginia Tobatxuerekin, Arezena Jose Santuarekin, Apostolo Santuekin. Loiolako Ignacio Santuarekin, eta gizaldi guztietan zua dizki izan diren santuekin, haiekin batu zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak gindu erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egun ontan, zure errukiari esker, pekatutik gaur bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristu gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk izan da apostoli pake usten dizue pakamaten, beira zulizan ezin izmenari eta ez gure akatxe gure pekatuai eta zure gogoa den bezala, meio zulizari gure familiai munduari pakeman batasun errebizi bezala gizaldi eta gizaldi guztietan. Jaunaren pake jabeti zubekin, eman diezion elkarri pake goxa, démonos fraternalmente la paz.
eskertzeko natorrezku ematera. Kantori gaudenean, jaunaren aurrean, berdin izan behar dugu Aita horrean esku ematera. bihotzatzen bilbenean Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, danos la paz. Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos los llamados a la cena del Señor. Señor, no soy digno que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme.
Egin dezagun otoitz. Jauna, Loiolako Inazio Santuare jai honetan, zuri eskerrak emateko eskaini dizugun, gorezpen opariak, eraman gaitzala betieran, zure onditasuna aintzatxua goreztera. Jesu Kristo gure, jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Beden gazaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santu bat. Zoazte jaunaren pakean. Oharra, abiso. Datorren igandean, abuztuak 2, meza goizeko 12:00 izango da. El próximo domingo, 2 de agosto, la Eucaristía será a las 12.